Gaurkoan, odeien inguruan hitz egingo dizuet. Odeiak, airez eta urtantaz osaturik daude. Eta badakizuen nola sortzen diren? Airean flotatzen dauden urtanta txikiez eginak daude. Eta aire beroa eta ezea, aire hotzagoarekin topo egiten duenean, odeiak sortzen dira. Odei batzuk grisak dira, beste batzuk zuriak. Eta tarteka beltzak ere agertzen dira. Ekaitz eta trumoiak datozenaren seinale. Batzuek txikiak dira, eta beste batzuek erraldoiak. Batzutan ere forma oso bereziak hartzen dituzte. Badakit, aizue, odeiak agertzen diren argazki edo marrazkiren bat bidali. irrienlagunak.com. Aurpegia, 400 muskulu lanean, malkoak isuriz, begia garbituz, immunoglobulina listuan eta infekziorik ez hauan. Vibra, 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 viva vibrazioak! Aska!